Maspalomas da Vicenteren istorioa. Vicente da gizon homosexual bat, 76 urtekoa, ez? Maspalomasen bizi dana, bera euskalduna da, baina Maspalomasen bizi da. Bikotearekin 25 urteko erlazioa utzi berria du, eta momentu batean zerbait pasatzen da eta bera amaitzen du zaharretxe batean, Euskal Herrian. Orduan, bertan nolabait biziko du, hola sinpleki esan da, armairura itzultze prozesu bat, ez? Eta bertan topo egingo du beste bizitza batean edo aurretik izan zuen alaba batekin, topo egingo du, eta gauza asko konpondu beharko ditu, eta batez ere bere homosexualitatearekin edo ustez gaindituta zituen gauza asko edo gainditu beharko ditu, ez? Inspirazioa nik uste dut bi iturri edo izan zitula, ez? Alde batetikan ni 2016an lehen aldiz joan nintzen Maspalomasera oporretan eta bertako errealitatea asko gustatu zitzaidan eta esan nuen, jo, hau filme batean isladatzea gustatuko litzaidake, ez? Eta pentsatzen dut igual garai berean edo gutxi gora behera horri inguruan nire eskuetan edo jaso nuen, zea berri bat, ez? Egunkari batean non hitz egiten zen nola, zegoen, LGTBIQ+ kolektiboko edo, jende heldu asko edo batzuk behintzat, zaharretxe batean edo sartzen zianean nolabaiteko, armairura itzultze prozesu bat bizi zuten, ez? Eta ez zian ausartzen bere kondizioari buruz hitz egitea, eta orduan bi iturri horiek edo nolabait lotuta, hortikan sortu zen Maspalomas, ez? Guk egia esan, esperientzia genuen ja aurretik, ze gure, lehendabiziko filma, 80 egunean baita ere, bi emakume helduen arteko istorio, amodio istorio bat zan, ez? Orduan, ez da lehen aldia nolabait, LGTBIQ+, kolektiboko jendeari buruz edo istorio bat kontatzen deguna, ez? Baina egia da kasu honetan sexua askoz ere presenteago dagoela, ez? Eta hori izan gure erronketako bat, ez? Nolabait erakutsi baita ere, jende helduak, oraindikan sexualitatea dakala, eta nik uste dut, gauza askotan pelikula honek edo agian, suposatuko duela zerbait apurtzailea, ez horren beste LGTBIQ+, kolektiboko jende heldua erakusteagatik baizik eta sexuan aktiboak diren jende heldua, erakusteagatik baizik, ez? Zinemaldian, pelikulak ze harrera izango duen zaila da esatea, ez? Guk espero dugu harrera ona izatea eta batez ere nik uste dut euskal publikoarentzako harrigarria izango dala, Jose Ramon Oroiz horrelako, pertsonaia batean ikustea, ez? Hori alde batetik. Eta bestetik, zinemaldian parte hartzea guretzako beti pozgarria da, ez? Askotan egon gea zinemaldian, bai gure dokumentalekin, Luciorekin adibidez Zabaltegin, gero 80 eguneanekin, Zinemiran, eta gero ja Loreakekin hasi ginen, sail ofizialean egoten, eta iaz, Markorekin, Perla sailean. Orduan guretzako etxea bezala da, baina egia da baita ere jendeak pentsatzen dula, gu errex dakagula, ez, zinemaldian, segituan hartuko gaituztela, eta ez da erresa bertan, egotea, ze konpetentzia asko dago, filme asko daude, eta guretzako bertan egotea beti da pozgarria, ez? Ikusiko dugu orain ea publikoak erantzuten duen, ez? Baina behintzat, zinemaldiak nolabait esatea gustatu zaigu eta nahi dugu pelikula sail ofizialean lehian egotea, guretzako ja lasaitasuna ematen digu, ez? Estreinuari begira.